Gaur iragarri dugu hemen Atortxurrok bertan bera gelditzen dela, oso erabaki zaila izan da, baina hartzera behartuta egon gara. Azkenean koronavirusaren ondorioz eta batez ere koronavirusaren ondorioz agintariek arditzazketen neurriak kontuan hartuta, ba gure burua behartuta ikusi dugu. Batez ere gaur hasi beharko ginatekelako Atarrabian muntaia egiten, eta behin muntaia hasita, gure inbertsio ekonomikoa oso handia da, eta sortzen algenituen galerak oso handiak dira, ez? Eta mendik bi astetara esateagatik, agintariek beste dozein neurri hartuko balute, Atortxurrok guztiz hipotekatuta geratuko litzateke, eta guztiz baldintzatuta, ez bakarrik aurtengo dizerako, baizik eta etorkizunerako ere. Beraz, esan bezala, gure nahiaren kontra, baino bertan bera utzi behar izan dugu. Atortxurrok ez hemen bukatzen, Uztailan badugu beste zita bat, eta orduan ja hasiko gara lanean horri begira, baina bueno, esan nahi diogu jendeari, orain adibidez bere sarrera bueltan nahi duenak, ostegunean, abenduaren bian, jasoko du korreo bat, eta bertan emango zaizkio argibideak sarreraren diru hori bueltatzeko. Eta besterik gabe, jendeari esatea hori Uztailan zita bat dugula, eta ja urrengo abenduan ere, izango dugula, osasun egoerak ahalbidetzen baldin badu. Euskal presoen senideek behar gaituzte, eta Euskal presoen senideek behar gaituzten bitartean, guk lanean jarraituko dugu, eta espero dezagun, osasun egoerak eta agintariek ahalbidetzea, ez, gure lanak eta.